Kaixo, ongi etorri Mondragon Linguako bideo eskoletara. Bideo honetan, guztia eta dena zenbatzaileak nola erabili behar ditugun ikasiko dugu. Biek esanai bera badute ere, bakoitza noiz erabili behar dugun argituko dugu. Guztia eta dena, zenbat galderari erantzuten dioten zenbatzaileak dira, baina ez dira berdin erabiltzen. Dena izenik gabe erabiltzen da, alegia, bera bakarrik, eta singularrean ez pluralean deklina daiteke. Dena jan behar da, aurrek dena sinesten dute. Guztia aldiz, bakarrik zein izenarekin erabil daiteke. Izenarekin doanean, atzean jartzen dugu. Eta dena zenbatzailea bezala, guztia zenbatzaileak ere singularra zein plurala har dezake. Hona hemen adibide batzuk. Lagun guztiak etorri dira. Nire datu guztiak emango dizkizut. Xabik guztia daki. Beraz, erantzun denak asmatuko ditut, edo nire datu denak emango dizkizut bezalako esaldiak, ez dira egokiak. Ez baitugu dena erabiliko guztiaren lekuan. Goazen praktikatzera. Nola esango dugu? Guztia galdu da, ala dena galdu da. Bai, asmatu duzu, biak daude ongi. Guztion ala denon lana da ingurumena zaintzea? Hori da, hemen ere biak daude ongi. Liburu guztiak ala liburu denak errez diren sutean? Oso ondo, liburu guztiak errez diren sutean. Zuhaitz hauek guztiak ala zuhaitz hauek denak gure aitak aldatu zituen? Primeran, zuhaitz hauek guztiak gure aitak aldatu zituen. Gogoratu beraz, zenbatzailean hauen erabileran izenari erreparatzean dago gakoa. Agur!